Bestalde, entzuketa digitala dela eta antzerako interesak dituzten pertsonak antzeman, bildu eta elkartuz, komunitateak eratzeko posibilitate berriak areagotu egin dira. Zera, espazio digitaletik elkarketa presentzialetara. Baina, interneteko mundu honetan, herritarrok badugu zer esan. Azken finean, galdera da, aber posiblea dan gizarte zibiletik azpiegitura digital berrien eraiketa. Bestalde, kontuan hartu egin behar dugu, edo kontuan hartu egin beharko genuke, herritarrok dugun antolaketa ereduetan internetek izango duen eraginik ala ez.